Zeinen ederra izango den apirilaren 21. Eta ikusten duzue, demokraziaren festa datorkiguna, neba da, oraindik ere egun batzuk gainean izango ditugu, baina lasai, gaurkoan egunero bezalaxe, ekarriko dizuegu aktualitatearen errepaso sakon, zital, txiki eta fidagarria noski baietz. Akaso legebiltzarrean ordezkaritza lortuko ez duen ezker konfederalak zer ote dio? Me llamo Iñaki, soy vasco y soy de izquierdas. Mi aita era de aquí y mi madre era andaluza. Soy de eso que aquí llaman el quinto espacio. Cuando algunos pintaban en las paredes la mili con los milis, yo ya era antimilitarista. Ikusteke beraz, ustezko garailaren aurkako azken orduak nola dijoazen, bai, barkatu, fake news arriskuan, bai, nola, bai? Guido Sortu ocupó recientemente en Vitoria una serie de viviendas y 6 ertzainas resultaron heridos. Ese es su modelo político. Zer dio Euskal Herria Bildu? Gaur debate handia dugu eta proposamen badaukat zuentzat. Elkartu zaitezte bilgune batean, txoko batean, taberna batean. Nahi duzuen tokian, jarri janari goxo pixka bat, eta guazen debate elkarrekin jarraitzera. Izan ere, egun handia, akaso erderaz izango delako, euskarazko debateak etzuen nahikoa garrantzirik, Euskal Irrati Telebista kate publikoaren ustez dira, zer esanik ez du emateari utziko ez sinondinora, kanpaina historiko honek. He leído en el programa del señor Ochandiano, la patrulla desarmada. La patrulla desarmada me recuerda a la patrulla canina. Esto no es Alicia en el País de las Maravillas. Peiok batako dituen mezuak 4 haizetara zabaltzera. Azken txanpa honetan, elkarrekin indar eta ilusio guztiz, gure mezuak eta konpromesuak 4 haizetara zabaltzera goaz. Oengaleko Maria Luisaren eredua beti da erabilgarri askorentzat, umore askeak alaxe ekarri du. Hori ote da Eusko Alderdi Jeltzalearen sensazioa, argi dagoena da, gizonezkoen presentziak eta oraindik ere gizarte neko matxista batean bizi garela, agerian geratu da beste bain ere. Estoy de acuerdo con lo que se ha dicho sobre la violencia machista y vicaria, con lo que ha dicho el señor Andueza y la señora Alba, pero sí quería apuntar una cuestión... Me apellido García, señor Paradares. Perdón. Gracias. Perdón. Mira, eta baten batzuk barrez hori ere ohikoa izaten da, iseka puntu hori emakumeok hain ezagun duguna, donolare, denbora gaineratu datorkigula. Hauteskunde kanpainak azken orduotan ekarri diguna, berriz ere gatazka erdigunera. Derechos humanos. Para fijar memoria es importante también fijar conceptos. ETA fue un grupo terrorista. Eta zein da erantzuna? Vamos a ver. Estoy harto de que se pase el fantasma de ETA por aquí cuando alguien no sabe qué decir ya para atacar a los socialistas. Baina bukaerarako onena gorde behar dela eta izue unkituta gaude, oraindik ere unkituta. Gure aitaren etxea osakidetza da eta defendatuko. Zer dakarrikigun kanpainak eta oraindik ere zer ekartzeko arriskua ote duen aizue. Kolpez kolpe, antenatikat. Ez joan, ze askorako du oraindik ere gaurko gau honetan. Martxan jarri dugu gaur, non 82 irudi korporatiboak izenak eta webguneak egongo diren. Beraz, uste dut horrekin iristen garela alde batetik etorkizuneko kanala, bideak, euskarriak eta lortzera. Gizartean, edo euskal gizartean daukan inpaktua ez dela neurtzen hainbeste
zenbaki hoietan bai behar bada ze puntutaraino eragina aldugu. Zure webgunea .cometik .eusera pasatzen bazenu. Eio bezala, edo Tristan bezala, edo Irati, Matin, Jean-Marc, Iban, Maider bezala. Hiru izki lurralde bat, .eus hauta ezazu. Euskal Herrikoa eta modernoa. Eta nork esango ote zigun 10 urte atzera eginda sorioneku.eusen garaian bizi garenik, tira, dena da. .eus gaur egun, akaso 10 bat atzera eginda, gehiena zen .com edota .es. Tira, .eusek bere bideari heldu dio, eta nola heldu gainera. Etorkizunen erronkarik etzaio falta edonola ere, badakizue adimen artifiziala, garai digitala, guztia baita beste erabatekoa eta hor ere euskal komunitateak, euskal komunitate digitalak bere tokia behar du noski baietz. Gu ere pozarren, zoriontzeko albistea, gauza onak kontatzeko ere bagatu zelako, tarte honetan, tira, esandakoa. Oraindik ere egiteko asko duguna, baina etorkizunak ere izango du .eus. Eta .eusen posizio horren bidez, azkenean euskal komunitatea ordezkatuta agertzen da interneteko erabakigune nagusian. Falta erritmorik eta nafarrek ere zute ies biderik noski ez gainerako hegoaldetarrok hauteskunde kanpainan murgilduta gauden honetan, baina aktualitate biziak agintzen du Iruñe Aziz. Hasteko eta behin joan altzinen zein ederra izango den fest horretara, Barakaldora, Euskal Metropolira, beste Euskal Metropolira, eta galdera oraindik ere garrantzitsuagoa. Nafarrok oraindik ere zenbateko ondare gehiago erakutsi behar duzue, osasuna, atletik baina euskaldunagoa eta jatorragoa dela, demostratu nahi horretan. Ze aurkikuntza baskoi dira azken orduko horiek? Bai, egon nintzen Gabon, Kaixo, eta ikusi ditugu irudiak hor zo talde Paisos Valentziako taldearenak, eta ikusten da nola sortzen den zirkuloa, baina baita ere nola abiadura handian joaten diren ja hor pogoa tope egitera eta abiadura handian. Ez dakit, ze badirudienez Nafarroan oso abiadura normalean arruntean joango dela abiadura handiko trena, baina azkeneko albisteak diote, Muruarte derreta edo Tebasen, Iruñerrira gerturatzen HT-aren tunel bat eraiki nahi dute, eta ze topatu dute? Aintzinaroko esango dugu Sorionekuren garai pareko txuko beste asentamendu bat, beste herriska bat, beste gotorleku bat. Tira, aizue, kontatzeko ugari izango duzue, ez dizut galdetu Txibite Andereari unibertsitateko ikasleek utzitako autografo hori buruz, baina uste dut horrek zer esan emango duela, utziko dugu datorren asterako baita, Plazaolako trenbidea ere zabalik duzuela, beraz, akaso, Aralarri zorratu gabe, abidura handiko trenaren ordezko izan daiteke, ez dakit, bide berde edo
trena berreskuratu behar ote deten Iruñetik Leitzaran zeharkatu eta kostaldera joateko. Tira, Iruñe, guztirako ez daukago denborarik. Hauteskunde kanpainaz zerbait badakit jarraitzen ari zarela, derrigortuta, ihes egitea zaila delako, baina goazen berreskuratzera alako zertzelada batzuk, baditugu Ezker Konfederaleko ordezkariak, Nafarroan ere baditu zuenak, ez dakigu Gasteizko Ganberan ordezkaritza lortuko dutenik, baina garai historiko batzuk ere ekarri dituzte gogorazken orduotan. Me llamo Iñaki, soy vasco y soy de izquierdas. Mi aita era de aquí y mi madre era andaluza. Soy de eso que aquí llaman el quinto espacio. Cuando algunos pintaban en las paredes la mili con los milis, yo ya era antimilitarista. Eta hemen dugu adibide bat, ezkerraren baitako kompetentzia izan daitekena, sumatzen dugu Euskal Herria Bilduri bozka emateko zalantzatan dagoen horri amua bota nahian, azken ordotan edozerke balio duelako, bozka bakoitzak garrantzi handia duelako, Ganberatik kanpo, edo ganberan hanka bat esikira sartuta izateko. Hanka sartu ote duten, Sumarre eta Elkarrekin Podemosek, Elkarrekin ez aurkezterakoan, azitz joko ateratzai Iruñe, baina tira. Galdetu nahi dizudana, badator ondoren. Eskatuko dugu lankidei, errepasotxo bat nahi dugu, berreskuratu ditzagun hauteskundetako adierazpen hain interesgarri hauek. El partido Sortu ocupó recientemente en Vitoria una serie de viviendas y 6 ertzainas resultaron heridos. Ese es su modelo policial. Gaur debate handia dugu eta proposamen badaukat zuentzat. Elkartu zaitezte bilgune batean, txoko batean, taberna batean. Nahi duzuen tokian, jarri janari goxo pixka bat eta goazen debate elkarrekin jarraitzera. Y leído en el programa del señor Ochandiano, la patrulla desarmada. La patrulla desarmada me recuerda a la patrulla canina. Esto no es Alicia en el País de las Maravillas. Peiok botako dituen mezuak 4 haizetara zabaltzera. Azken txanpa honetan, elkarrekin indar eta ilusio guztiz, gure mezuak eta konpromesuak 4 haizetara zabaltzera goaz. Estoy de acuerdo con lo que se ha dicho sobre la violencia machista y vicaria, con lo que ha dicho el señor Andueza y la señora Alba, pero sí quería apuntar una cuestión. Me apellido García, señor Paradares. Gracias. Zeinen interesgarria kanpaina, batez ere honekin topo egin dugunean eta saretan izan du alako oihartzuna. Egia da, alako ikamika zer esan eman duela batetik, emakume hautai zerrenda buru eskasia badagoela, eta tira, erantzi genizaioke gainera, Euskararen ezagutza maila ere, hortxe. Laura Garrido, Alderdi Popularrekoa izan da salbuespen bakarra, nabarmen hobetu duelako Euskara maila, baina tira, Sumarreko hautagaia zerrenda burua, Alba Gartzia, eta tira, akaso deserosoena edo behintzat gauza bada hanka sartzea, baina Alderdi Popularreko eta Alderdi Sozialistako bi hautagaien irribarre iseka hori, barre txiki hori, askotan emakumeok pairatu behar dugun tira, gutxiespen horren konplize dire guztien ordezkari bilakatu ziren. Akaso nahi gabe, baina alaxe geratu dira, nahiko ipurdia idean, ala? Bai, nik Twitterren, ixan, gaur egun isa dela, plataforman izan nuen gertakari honen berri, Zurine Rodríguez kolaboratzailearen eskutik, eta, argi geratzen dira, 3 gauza ez, aipatu duzun bezala ikine, emakume izateagatik ez zenolako tratua ematen zaigun horrelako espazio publikoetan, ez? Eta nola baita esatearren eta pixkat kirolarekin alderatuz beste liga batzuetan lehiatzen hasten zarenean, gero gaztetasunarekin, ze azkenean Alba gazteena da, desberdintasun eta askorekin, eta gero ere, antza denez, inkestei erreparatuta ere argi dago ez dutela bozka kopuru handirik lortuko ez, eta nik uste dut 3 alorroiek bat egiten dutela eta zer esana dutela ez, aipatu dituzun barre hoietan. Tira, eta hori analizatuta ekarri dut eta apropos gainera zen ene bada ertzaintzaren auzia marrazki biziduna aipamena patrulla kanina delakoa Alicia Lurralde miresgarrian tonoa
igotzen ari da, akaso urduritasuna jota, ala kalkulu politikoaren arabera, kanpainako sondo neurtuta dihoazelako. Azken txanpa honetan, edonola ere, gatazkaren aipamena, orain arte, bigarren plano batean, hirugarren batean ere ikusi dugu, oso ohikoa izan delako, azken euskal hauteskunde zikloetan, etaren argudioa edota erdigunan jartzea, nolabait alde batean zein bestean daudenak banatu edo arrakala bat sortu nahian. Kasu honetan, Pello Otxandianok itxuraz bozka gehien jasoko dituen zerrenda buruak, ez dakit esandakoak, esan ez dituenak, goazen horiek berreskuratzera? Hechos humanos. Para fijar memoria es importante también fijar conceptos. ETA fue un grupo terrorista. Eta hemen emandako erantzuna bata izan, ala beste izan, ez dugu sartu apropos, edo zer erantzun da ere, jakina zelako bere aurka baliatuko ez dutela. Interesgarriena edonola ere, naiz eta gaur alderdi sozialistatik, eneko Anduezari berari entzun diogun, alako ordezkariak ez direla sekula gobernatzera helduko, berreskuratu dugu, Patxi Lopezen aipamena, duela ez askokoa, akaso, Madrilen, ala Euskal Herrian egon, alderdi sozialistak ordezkariek ere hiztegia, esamoldeak, edukia bera ere aldatu egiten ote dute? Vamos a ver, estoy harto de que se pase el fantasma de ETA por aquí cuando alguien no sabe qué decir ya para atacar a los socialistas. Tira, Iruñe, analisirako ez dakit, askorako ematen duen. Nahi duzu Denis Itxasorena ikusi entzun, eta ondoren helduko diogu alderdi sozialistako kanpainari. Zer esan ote du Denis Itxasoko Osakidetzari buruz? Gure aitaren etxea Osakidetza da eta defendatuko. Tira, hau honena, bintzat rankinen nahiko gora geratu dena da. Koldo Tellituri hartu genion bere isako kontu personaletik eta alaxe zioen, besteak beste Gabriel Aresti jaunak hau entzunda begi bat zabalduta ere berriz ere zerraldo eroriko litzatekela atzera erorita. Kanpainan guztiak balio du, Iruñe? Esango nuke ez, baina, bueno, badirudi sare sozialetan garatzen ari diren kanpainak gazteekin konektatzeko helburuarekin edo, ezakigu, ze lortzen ari diren konektatze ezakit, baina euren alde edo euren kaxa barre egitean ikuste dut baietz, ez? Ikusi gu Enekoneta, ikusi dugu ere lehen jarri duzuen klip hori Podemosekoa, non gainera atxaldean isan irakurri diodan Eneko Ander erabiltzaileari graziosoa da 50 urte atzera egitea Podemosek 10 urte baino ez dituenean. Ba, bai. Eta Iruñe, zentzorretan ziur gainera, datozen egunotan, oraindik ere izango dela gehiagorik, azken unera arte itxura guztien arabera saiatuko delako, batez ere, akaso Ezker Konfederal honek aukerarik ez duenean ordezkaria lortzeko ere. Emango diogu segida eta ziur datorren astean, 23an hain zuzen ere, kanpaina ostak ere erresaka zakit aktualitateari dagokionean eta sarei dagokionean ziur emango digula zer kontatua. Bukatzaldera, .eus aipamena egin gabe ez dizugu agur esan, naiz sare sozialetako erreferentzia bazara, azken hamarkada honetan, aro digitalean eta euskal komunitate digitalean parte hartzea aktiboa izan duzu, Iruñe, 10 urte igaro dira, .eusek lortu du, erronka bete du, naiz eta oraindik ere bidea egiteko duen aurrean. Bai, oraindikan argi dago bidea dugula aurretik, ez? Euskarak sarean presentzia izan dezan, baina .eus bezalako ekimenek bere alorrean eta bere espazioan bere lanketa egin du, eta horretan jarraituko du, ez? Eta oso adierazgarria da, adibidez, Josu Gualiño .eus fundazioko presidenteak aipatu duena dela .eus webguneak webgune hauen 70% euskeraz dauden bitartean besteen Euskal Herriko
interneten dauden beste webguneak .es, .com, .net eta horiek soilik 15% baino ez dute euskaraz hitz egiten. Eta nik uste dut ere antzekotasunak gertatzen direla ere beste plataformetan eta beste testu inguruetan beti ere sarean. Euskal komunitate digitalak beraz baditu erronkak eta ez atzean geratzeko modukoak, egun aro digitalak guztian agintzen duelako, eta tira, .eus izatea ere badelako etorkizuna, komunitate digital horren mapa ere ikitzeko beharra ere badugulako, eta akaso lurraldetasunaren barruan ere kokatu beharko genukeelako. Agur esango dizugu 10 urte hauen aipamenarekin Iruñe, baina datorren astean bueltan nahi zitugulako, noski baietz. Etengabe mugimenduan den lurraldeuntako kide zira. Enpresa, elkarte edo egitura bat kudeatzen duzu. Zure komunikazioa, bertakoa eta zuzena nahi duzu. Euskal Herrikoa eta modernoa. Alta zure webgunean detaile bat oargarri da. Badeus guti, hiru izki besterik ez. Anitz aldatuko luketen hiru izki. Zure webgunea .cometik .eusera pasatzen bazenu. Deio bezala, edo Tristan bezala, edo Irati, Matin, Jean-Marc, Iban, Maider bezala. Hiru izki lurralde bat .eus hauta ezazu. Euskal Herrikoa eta modernoa. Euskal ekoizpen baten berri dakarkizuegu Bermeon, Mundakan, Euskal Kostaldean eta Euskal Kostaldeko istorioa ilunen isla baita ere. Emakumezkoak protagonistak eta emakumeok dugun alde ilun hori ateratzeko ariketa ere bada, Euskal ekoizleek osatua eta Euskal nortasunaren beste ikutu bat dakarrena. Donostian giza eskubideen nazioarteko zinemaldian estreinatuko dena, hain zuzen ere egunotan. Me buscas. No te vayas. Me quedo un día más. ¿Te puedo preguntar por qué has vuelto? Mi padre me ha dicho que antes eras del pueblo, pero que te fuiste hace tiempo. ¿Por qué te fuiste? ¿Estás bien seguro? Cosas de mujeres. ¿Cuándo se brinda en este pueblo? Ha pasado media vida ya. Déjalo estar. ¿Por qué estás aquí? ¿Por qué llevas una escopeta en la bolsa? Acompáñame. Larun batak kazetari, nola kontatu ez dakinari, soineko beltza, begiak argi, frente egiten datorrenari. Eta bai, kazetari lanak egokituko zaizkigu larun batean, eta baita igandean ere, ne bada zenolako astea dugun aurrean eta aktualitateak ez digu amorerik emango, baina emakumezkoak protagonista dituen filme aipatu dizugu Euskal ekoizpena, baina badira beste kontu batzuk egunotan ere ekarri nahi izan dizkizuegunak, eta
Akaso Sune ez zaizu hain ezaguna egingo, baina euskal musikako erreferentzia badenak badakar lan berria eta lan horren aurrerapena gainera emakumeak protagonista jarri ditu beste behin ere. Akaso Euskal Herria kostaldetik bagatoz barnekaldera gehiago eta euskal emakume horiek itzalean egon direnak, sortzaile izan direnak eta akaso gau giroarekin lotuta, baina inoiz ikusgarri izan ez direnak. Tira, horrekin dator beraz, Sune aldarrikapena lelo beste behin ere eta gu berriz bagoaz. Baina penaz, gizue, bihar itzuliko garela, hemen iluntzean, eta tira, hauteskundei helduko dugu noski baietz, baina euskal aktualitateari, ikuspegi azidua, feminista, euskarazkoa, eta fideagarria noski baietz. Mila esker, beste behin ere, hor bestalden izateagatik bihar, hor txene izatuzte gabon pasa. Muxan dira. Larun batak kazetari, nola kontatu ez dakinari, soineko beltza begiak argi, frente egiten datorrenari. Enborretan dago bizitza, aizkorak ezain zorrotz gabiltza. Enborretan dago bizitza. Servieta bat lau korapillo, servieta bat lau korapillo, servieta bat lau korapillo, ez dut inoiz pitirik itxaldutriki gainean.